nomadekin, 3 generazioko emakumeekin, bai, hor, ama deitzen dute. Eta aitari, atxa, bai, hemen bezala. Itzultzerakoan, hor, sentsazio bat izan nuen, titulo ona izan zitekeela, esan nahi nuen guztiaren parte bat azaltzeko. Bertakoak nola konektatzen diren naturarekin arakatzea. Simbolo bat erabiltzen dut, lauburuaz, Tibeten ere lauburu hori erabiltzen dute. Kulturan, kontzeptu berdina dago, simbolo hori dute, munduko lurralde desberdinetan, baina azkenean da gogoratzea ez zer garena, ez agian ahaztu izan duen hori. Orduan dokumentala hasten da besteak arakatzen eta bukatzen du gure barna arakatzen. Hirietan gaudenean, ahaztu egiten zaigu nondik gatozen orain dela 3 belaunaldi gehienok lurratik gertu bizi ginela, ez? Eta dokumentala pixka bat hortik dioa baita ere, ez? Ahaztun dugun hori berreskuratzea. Gure hurrengo generazioi zer nolako Euskal Herria utzi nahi dugu, zer baliok utzi nahi ditugun. Beste guztia ezer gabe etortzen gara eta joango gara. Bizitza segundu bada.